Kaixo, La Pueblakoak, zehoz esan kamarari. Da, hemen? Zineman jendea falta makaro, hemen, zegoen, He was under the bottle's command. But last winter he got it together, and happiness came with the warm weather. Late Baten faltan, hiru etorri zaizkigu aurre. Hortze daudena. Salo bat bere. Hortze ditugu Vanessa, Janire eta Itxia. Abesterik ez botako, bueno, gero, badakizue, zuen galdera, zuen bezeak, botatzeko beraiek botatzeko aukera izango zuela. Aparte, beraiek ere, gero bukatuztean, botako diote zeuzen, bai? Bueno, bederatzi lagunmetra ditugu, eta hauen egin hauek egin dute justo zorion punta. Justo bigarren, justo dugu bigarren. Bueno, justo dugu, izan gozatu, eta gero beraiek, izan, izbatu gano dituzkoetan. Urte ugari pasa da ateak zine munduan lanean hasi zirenetik. Eta ez zaila inoiz lanik batatu.
sartu da zen, beraz izan zen egun komplikatua. Eta gero gainera, arratsaldean egin behar genuen logelako sekuentzia hori, eta ja urtera dupanak hauta gentzen, eta gainera umearekin, eta umearen ekatuta zegoen, bueno, beste taldekide baten egin zinean, azkenean aukeratu genituen lokalizazioa, Debako hondartza da, ospitala arrasatekoa, etxea ere arrasaten dago eta Rosaria iba. Eta urtarrilak 14 portoa aurkeztu genuen, plazen, eta gero berehala topagunera aurkeztu genuen, beraz ez zenera... Bueno, ez genuen demorarik izan akatzak zuzentzeko eta... Apatu dago. Soinu aldetik, baina baritzen da, eta gehiago, portatil batean editatu genuen, eta horrean, pantaila handi batean ikusterakoan, akatzak ikusten dira, de lejos, bastante lejos.